Egunon guztioi eta ongi etorri. Gipuzkoa izaera komunitario indartsuko lurraldea dela esan ohi da. Ezin da ulertu gure lurraldea ekonomian, hezkuntzan, euskalgintzan, gizarte babesean, kiroletan edota herrigintzan esate baterako garatu diren egitasmo komunitario eta eraldatzaileak kontutan izan gabe. Baina individualismoaren eta globalizazioaren garaiotan, Gipuzkoa ez da irla bat. Beraz, komunitatearekiko konpromiso eta lankidetza kultura ahultzen ari direnean, nola lortuko dugu merkatu globalean lehiakorrak izaten jarraitzea? Nola lortuko dugu geure nortasun kulturala eta aniztasuna kudeatzea? Nola lortuko dugu ezberdinkeriei aurre egin eta behar dugun ongizate maila bat garatzea? Eta batez ere, nola lortuko dugu sistema demokratikoa mantentzea? Gipuzkoaitzaren lehen aipuaren milurtekoaren testuinguruan, Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekimenez, komunitate gisa ditugun erronken inguruan hausnartu eta galdera hauei erantzuten ahalegintzen ari gara. Komunitate izaeraren eta balioen eragina Gipuzkoaren etorkizunean. Demokrazia, aniztasuna, babes sistema, lehiakortasuna, jardunaldien zikloan. Bigarren jardunaldi honetan, lehiakortasun ekonomikoa komunitatearen zerbitzura ingurune globalizatuan deitu duguna, komunitate izaeraren eta enpresen lehiakortasunaren arteko bi norantzako eraginez jardungo dugu. Alde batetik, nola lagundu dezakeen komunitate ikuspegi batek, elkarlana, konfidantza, konpromisoa, gure enpresen eta lurraldeko ekonomiaren lehiakortasunean. Eta bestetik, nola jar daiteken lehiakortasuna komunitatearen, ongizatearen eta kohesioaren zerbitzura. Horretarako, hainbat aditu eta enpresaren ekarpenak izango ditugu gaurkoan. Ikuspegi estrategiko zein praktikotik. Eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur hemen egoteagatik eta espero dugu jardunaldia inspiratzailea eta aberasgarria izatea guztiontzat. Besterik gabe, Unai Andueza, Gipuzkoako Foru Aldundiko ekonomia sustapeneko eta proiektu estrategiko foru diputatuari emango diot orain hitza jardunaldiari hasiera emateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aitziber, egunon lehenik eta behin, guztioi eta ongi etorriak izan zaiteztela topagune honetara, leku berezi honetara. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuet, nola ez, lehenengo izlari guztiei, thanks for coming here, Sara. Eta baita ere nola ez, mai inguruetan, parte hartuko duzuen pertsona desberdinei, eta gaur bertara gerturatu zeraten guztioi ere. Azken finean, gaur komunitatearen eta ongizatearen inguruan, Aitziberrek aipatzen zuen bezala, hausnarketa sustatzeko egingo eta egingo duzuen ahalegin guzti horregaitikan, bai. Esaten zuen eta aipatzen zuen sarreran, bai, gaur Gipuzkoako balio komunitarioen ziklo honen bigarren jardunaldia ospatzen ari gara. Gipuzkoa 2025-2025 programa horren baitan. Eta saioari hasiera ematea niretzat benetan plazerra eta ohore handia da. Espazio hau berezia da, esango nuke berezia dela, elkargune bat, nun gogoetak, eztabaida eta esperientzien arteko elkartrukea sustatu eta uztartu nahi da. Jardunaldi honen ardatza, esaten zan bezala, eta niretzat eta gure departamentuarentzat bereziki garrantzitsua da. Komunitatea eta lehiakortasuna uztartzen ditu. Hau da, ekonomia gure gizartearen eta pertsonen ongizatearen zerbitzura jarriz, ongizatearen zutabe nagusienetako bat, azken finean lehiakortasuna bilakatuz.
Horregaitik, egia da bai, galdera hau egiten diodala neure buruari bai, nola uztartu gure sustrai komunitario horiek gaur egungo ekonomia globalaren erronkekin. Hau da, nola eutsi lehiakortasunari, baino aldi berean gure ongizate kolektiboari lagunduz. Gipuzkoaren berezgarrietako bat da komunitateko zena. Eta historikoki gure garapen bai sozial, kulturala, baina ekonomikoa ere, ezinezkoa litzateke ulertzea elkarlanean, oinarritutako kultura sendo hori kontutan hartuko ez bagenu. Balio partekatuak, auzolana, elkartasuna, konfidantza, izan dira eta ditugu gure garapenaren oinarri. Eta horixe da zuzen ere gaur hemen, biltzen gaituen guzti hori. Gure nortasun komunitario hori nola zaindu, nola egokitu gaur egungo mundu globalizatu honetara. En este contexto realmente somos conscientes de que vivimos en un mundo donde la competencia global es muy intensa y los cambios constantes, y más que constantes diría que acelerados. Por ello surge una pregunta muy clave, ¿no? ¿Cómo preservar nuestros valores comunitarios sin tener que renunciar a la competitividad? ¿Cómo asegurar que nuestro modelo económico siga avanzando, pero a su vez sin debilitar la cohesión social que nos caracteriza, que nos ha caracterizado y queremos que nos caracterice y nos hace, en cierta medida, especiales? Estas no son preguntas teóricas, son cuestiones estratégicas que condicionarán el futuro de nuestro bienestar y de nuestro territorio. Gaur egungo testu global eta lehiakor honetan, gure komunitate ereduak hainbat erronka estrategiko ere baditu aurrean. Eta horiek zuzenean eragiten diote, lehenik eta behin, bai gure garapen ekonomikoari, bai gure enpresen etorkizunari, eta nola ez baita ere gure lurraldearen eraldaketa ahalmenari. Lehenik eta behin, komunitate konpromiso horren ahultzeak arrisku nabarmen batzuk baditu eta badakarzki. Hau da, individualismoak gure harreman sarean arrakalak sortzen dituenean, kooperazioa ahuldu egiten da. Eta horrek, eragin zuzena du, bai enpresen berrikuntza gaitasunean, bai produktibitatean, eta bai ezagutzaren transmisioan ere. Bigarrenik esango nuke identitate kulturala eta aniztasunaren kudeaketa erronka ekonomikoa ere badala. Enpresa, testu inguru gero eta global baten ari da lanean, eta identitate sendoa mantentzea eta aldi berean gizarte eta enpresa anitzak modu inklusiboan kudeatzea funtsezkoa da. Esan dugun bezala, era inklusiboan kudeatzeaz eta talde lanaren kohesioa, berrikuntzarako gaitasunak edo eta nazioarteko arrakastetsuak egin ahal izateko nahitaezkoak dira aniztasun horiek kudeatzea. Azken finean, lehiakortasun iturri dela esaten denik askotan, bai? Aniztasuna ez dela bakarrikan erresponsabilidade bat, baizik eta lehiakortasun faktore bilakatu dezakegula. Baina horretarako nola ez, kudeaketa arduratsua eta nortasun partekatu sendoa eskatzen ditu. Hirugarrenik, ongizatearen eta lehiakortasunaren arteko lotura giltzarri bihurtu da gaur egungo ekonomiaren eraldaketan. Hau da, ez da nahikoa hazkunde ekonomikoa izatea. Beharrezkoa da lan ingurune osasuntsuak, identidadeak, komunitateko loturak baita ere uztartzea alor ekonomikoan. Gure bizitzaren zati handi bat lanean pasatzen dugu, bai? Eta horregaitik lanaren eremua gure ongizatearen eta gure nortasun kolektibo horren erdigunea ere bada. Enpresek ingurune lehiakor eta aldi berean arduratsu eta kohesionatuak sortzen dituztenean, talentua erakartzeko eta mantentzeko ere gaitasuna sendotu egiten da, eta hau benetan garrantzitsua da bizi ditugun momentutan. Parte-hartze aktiboa ere eta gobernantzako kolaboratiboa gure ereduaren zutabe estrategikoak ere badira. Hau da, herritarren, enpresen, erakundeen arteko konfiantza sendotzen dugun heinean,
politika eraginkorragoak sortzen dira, eta gure lurraldeak etorkizun ekonomiko sendoago eta oparoago bat eraikitzeko aukera du. Hainbat erronka aipatu ditut, bai? Erronka guztiak, baina Gipuzkoak abiapuntu sendo bat ere badu. Lehenik eta behin, traduzio komunitario oso sendoa daukagu, bai? Eta aipatu dut, bai? Auzoak, elkarteak, ikastolak, hizkuntza, gizarte ekimenak, gure nortasun propioaren zati badira. Honek gaitasuna ematen digu eredu ekonomiko eta sozial berritzaile horiek sortzeko, giza dimentsioa beti ere erdigunean jarriz. Baina enpresak ere komunitatea eraikitzeko eragile nagusiak dira. Bai? Eta hau garrantzitsua da. Gure enpresen kultura askotan elkarlanean, auzolanean eta erantzukizun partekatuaren isla zuzena baita. Eta gero ezagutuko duzue eta ikusiko dituzue, baina hemen badaude, nik uste dut oso enpresa modelo eta interesantiak dienak, bai? Eta ezagutzen ditugu gureak beak, kooperatibak eta bar, besteen beste. Bigarrenik esango nuke Gipuzkoa berrikuntza sozial eta ekonomikoaren erreferente badela. Aldundian sinisten dugu benetan lehiakortasunak eta ongizateak elkarrekin batera uztartuta jun behar dutela. Eta horregaitik ekimen praktikoak jarri ditugu martxan. Gure enpresen eta komunitatearen eraldaketa bultzatzeko. Pare bat adibidea aipatzea arren bat, bai? Elkarrekin lanean proiektua aipatu bai, non ekonomia eta esaten genuen bezala egoera zaurgarrian dauden egoegon litezken pertsona haien integrazioa, bai? Lan munduratze hori lehiakortasun faktore izate ikuspuntu horretatikan, desplegatu eta garatzen ari den, arrakastakin esango nuke gaina garatzen ari den proiektua da. Aipatu baita ere lanaren zentzua proiektua, orain dela 34 urte dagoeneko abian jarri zana eta ulertu nahi zituna generazio berrienek zituzten balioak lanarekiko, bai pertsona beti ere erdigunean jarriz eta esaten genuen bezala ongizate hori bilatuz. 2024ko zifran arabera 53 enpresek hartu zuten ekimen hortan parte eta dagoeneko azken 34 urtetan 200era iristen direlarik. Azkenik bai, elkartegintzak eta antolakuntzaren sare zabal horrek ere gure gizarte kohesioa indartzen dute, bai? Asoziazionismoak, komunitate sarek eta herritarren ekimenek lotura estua sortzen dute eragile ekonomiko eta sozialen artean ere. Esan dugu, bai, politika publiko nabariak eta arrakastatsuak egin ahal izateko lankidetzan egiteak baditula, bai, bere onurak, eta hala saiatzen gea, bai, ekonomiaren ikuspuntutikan, aldundi honetatikan, eragile ekonomiko desberdinekin, lurraldea dauden eragileek, enpresak egin harremana daukaten, sare guzti horredanakin, elkartu, bateratu, kosortu, eta guztiok batera, bizio bakar batekin, heltzen saiatzea, nik uste hori dela horren islada, bai. Gaurko jardunaldia ez da hitzaldiak entzuteko espazio hutsa. Gogoetara, nik uste gogoetako aukera badela, eta batez ere elkarrekin batera pentsatzeko aukera bada. Horreitik, benetan gonbidatzen zaituztet, ponentzia bakoitza balioan jartzera, galderak egitera, bai, Gipuzkoan gauden arren galderak egitera, eta elkarrekin irudikatzera nolako Gipuzkoa izatea nahiko genuken amendikan 10, 20 edo 30 urtetara. No basta, decía, con reflexionar, se necesita compromiso, un compromiso de las instituciones, de las empresas, de los agentes económicos, pero también de la ciudadanía. Gure esku dago lehiakortasuna eta komunitatea uztartzea, bai? Gure esku dago ongizatea eta hazkunde ekonomikoa elkar uztartzea eta batera jartzea. Irudika dezagun beraz, Gipuzkoa nun kooperazioa bezain sendoa den lehiakortasuna, bai? Lehiakortasuna eta kooperazioa uztartu ditzagun. Non enpresek berrikuntzaren eta giza balioen erreferente izaten jarrai dezaten, badirelako gaur egun, eta non pertsona orok sentitzen duen komunitate bateko parte dela. Guzti hau esaten detena udana ez da utopia bat. Nik usten dut, gure esku dagoela eta elkarrekin lan egiten badugu lortu genezakela. Eskerrik asko benetan guztioi, bihotzez, gaur hemen egoteagatik, eta besteak beste ezagutza partekatuko dezuenok eskuzabaltasun horregatik prest partekatzeko, prest egoteagatik. Eztabaida aberatsa,
sakona, probetxugarria eta emankorra izan dadila guzti guztiotzat, beraz, egun hona pasa eta aprobetxatu dezagun eguna. Eskerrik asko.